Proposamenei dagokionean 4 ataletan banatu diteu. Lehenik eta behin bizkat irizpide orokorrei lotuta eskatzen dioguna da udal gobernuari aurrekontu hauek udalaren jarduera, eguneroko jarduera isladatu behar dutela, errealitate isladatu behar dutela, eta arrazoi horregatik bai langileen soldataren igoera aurreikustea eskatzen diogu eta enplegu plana isladatzea. Bigarren atalean zenbait konpromiso proposatzen dizkiogu udal gobernuari. Alde batetikan San Esteban auzoaren berritze plana daukagu, auzo honek gure ustez ezin du gehiago itxoin. Bigarren konpromisoa izango litzake Olarrain inguruan, hor Azpeitiako bidegurutzean, biribilgune rotonda bat egiteko beharrezko tramitea egitea, badakigu ez dela udalaren eskuduntza, baina bai noski dagokion lekuan eskatzea. Beste konpromisoen atalean, beste proposamen bat izango litzake etxe bizitzen beharren inguruko hausnarketa bat egitea, etxe bizitzen plan bat martxan jartzea. Hurrengo konpromisoa izango litzake apeaderoko irisgarritasuna bermatzeko ezinbesteko bideari ekitea. Hurrengo konpromisotako bat izango litzake Usabal kirolgunean guk hirugarrengo fasea deitzeion horren inguruko azterketa tekniko bat burutzea. Benetan ikusteko, halako parte hartze prozesu baten bitartez, benetan ikusteko bai Tolosak, Tolosaldeak ze kirol behar edo instalakuntza behar gehiago dituzten hori gauzatzen hasi aurretik. Hirugarren atalean proposatzen zaiona da aurrekontu hauei hobekuntzak islatzeko garaian inbertsioen atala izango litzake. Elosegi parkearen hurrengo fasea gauzatu ahal izateko diru ekarpen bat egitea proposatzen dugu. Beste inbertsio bat izango litzake hor Santa Luzia auzoan uzturpe frontoia fiskat azpigitura hori txukuntzea, eta inbertsioi dagokionean azkenengo proposamena izango litzake udalak eraikin publiko mordo bat dauzka, azken urte hontan, oraindikan bukatzeko da azterketa bat burutzen nahi da, nik usteko emate zaion erabilera, baina bai ikuste dut azterketa horren emaitzak lehenengo 3 hilabeteko hontan izango ditugula, beraz partida bat irikitzea inbertsio horiek gauzatu ahal izateko. Besteak beste iruditzen zaigu lehentasuna izan dezaketela hemen Letxukalea eta Solanan arteko pasabideo irikitzea. Beste interbentzioa lehentasunezko ikuste duna izango litzake Sebendeneako eraikina hor Guadalupe inguruan musika taldeen entxegulako lokal gisa egokitzea. Kulturetxeak ere halako berritze bat eskatzeula nik uste dugu, eta lehentasunen artean turismo bulegoaren leku aldatzea proposatzen dugu. Eta gero bestelako gastuen artean egongo litzake udalbiltzari egin beharreko ekarpena, erosi euskaraz kanpaina proposatuko genuke euskerako ataletik, nolabait merkataritzaren euskalduntzea indartzeko helburuarekin, eta azkenengo proposamen gisa gizarte zerbitzuak landa auzotara hurbiltzearen beharra ikusi izan dugu azken urteetan, eta halko balitz langile baten bitartez, eta bestela zerbitzuak kontratatuta halako udalak eskaintzen dituen zerbitzu horiek ere landa auzotatik hona etorri gabe hara hurbiltzeko proposamena behintzat.